Obesitatearen nazioarteko eguna da gaur, eta itxura alde batera utzita osasun arazoa denez, arazo seriotasunez hartu beharreko gaia da bereziki gazteetan. Oraintxe ikusiko dituzu datuak. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan 7 eta 14 urte bitartean 24% obesitatea du. Eta obesitatea ez baldin badu, gehiegizko pisua bai. Eta horri irtenbide emateko Jaurlaritzak egitasmo bat jarri du abian. Mangolsen bideia izena du, eta oraintxe bertan 400 familiari dira egitasmo hori jarraitzen. Programa horri esker gainera, oraintxe ikusiko duzue, hortxe duzue datua, 3tik 2 osasuna hobetzea lortzen dute. Janet eta Zobi amalabek pediatraren ganako zuten duela hilabete batzuk, alaba orkatileko minekin eta nekatuta zebilelako. Ella era de andar despacio, sentarse, descansar. Haurraren gehiegizko pisuagatik, Mangolsen bidaia izeneko programan sartu zuen pediatrak bizitza osasuntsuago bat eramaten ikasteko. Komikien bidez eta jokoen bidez aldaketa asko egiten dituzte, bai bere elikaduran eta bai bere bizitzan. Egun, Euskadiko 400 familiek baino gehiagok parte hartzen dute Osakidetzako programa honetan. Eta honi esker, 3tik 2 euren osasun egoera nabarmen hobetzea lortu dute. Euskadin aurretan obesitate arazoa larria dela diote sendagileek. 36 eta 37 artean gehiegizko pisua daukagu. Eta gero obesitatea 15 eta 17 artean daukagu. Adituen arabera, aurrek fruta eta barazki gutxi jaten dituzte eta jogur likidoa eta ultraprozesatuak azukre asko. Eta hori aldatu beharra dago. Ya me dice, pues eso no puedes comer porque está mal, aprendido. Zobik hobeto jaten ikasi du eta kirol asko egiten du. Horri esker etxeko guztien ohiturak aldatu dira onerako.